Sentidu dana kanpoan eta ekipoa esan ikusi dudan, ni pentsau ekipoa oso ondo hasi dala partiduan. Lehenengo zatian, dana nik uste dana ondo egin dugula, ez? Presioa, jokua, gero golak, okazioak, nik pentsau lehenengo zatia oso konpleto izan dela, pena horin lehenengo gola, eta guk, bigarren zatian, ba, igual, pixkat igual, beldur gehiagorekin irten gara, eta haurik ere, apretado hori bastante apur bet gehiago, eta hori notau da, ez. Haurik, be asko jokazten da hori, ez, haurik, badakite ez baduriela irabazten partidua, ba, azkenean, gero eta partidu gutxiago geratzen direla, eta, azkenean, bigarren mailara, bajatuko direla, eta haurik azkenean, ematen da hori 120%, eta azkenean, oso gatza da, ez, haurik ere jokatzen dute futbolean, eta gu badakigu, horretik hasi garela, eta gero, pixka bat, nire lehen esan dutzun moduan, igual, aukin dugula hori beldur hori, partidu eskapatzeko, eta azkenean, ezin dugu gure jokoa egin, ez. Azkenean, irabazi egin behar dugula partiduak, konfiantza hartzeko, ekipoa gero eta soltuago egoteko, eta nik uste, lortu dugula, ez? Esaten dana, pues, por lo civil o, por lo civil o por lo criminal, irabazi egin behar zala, 3 puntu lortu behar direla, eta hirunaka hor goian, egoteko. Badakigu igual ez dala momentu, bigarren zatia momentu ona izan, garrantzitsua da 3 puntuak eta horrela konfiantza hartuko du taldeak, eta azkenean, jokoa etorriko da, okazioak etorriko dira, gola sartuko ditugu, eta azkenean goian egongo gara, ez, eta hori da nahi duguna. Una primera parte yo creo que ha sido un partido muy completo, salvo gol de ellos, hemos hecho todo lo demás bien. Con balón, sin balón, hemos estado bien, ordenados, salvo la ocasión de ellos, no recuerdo una ocasión clara de ellos. Y nosotros hemos tenido ocasiones y hemos metido los dos goles. Sí, lo que nosotros teníamos que hacer era ganar, sumar de 3 en 3 y ya te digo, luego ya coger confianza, el equipo a partir de ahora cogerá confianza, sabe lo que tenemos que hacer, como siempre lo ha sabido, y sabemos lo que tenemos que hacer para estar ahí arriba. Ahora, sumando de 3 en 3 y cogiendo confianza, el equipo al final se soltará más, cogeremos más confianza, jugaremos mejor, haremos más ocasiones, será todo, pues al final todo lo que todo el mundo, lo que todo el mundo quiere, ¿no?